bizitza ikatza bezalako labe xomorruak isurtzen hasi zenean. Etengabe Otiz redin badiako kaian eseritzen haide plano eroriei kantatzeko Luzban Sagarraren loreek su hartu zuten eta niri odolasi zitzaidan sudurretatik baldosa xuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen ari nintzenian Eta alkimistek txosten bat eman zuten argitara plusbaliaren alde azaldu zera bat homosexual bota zituzten arrazoi komertziala zirela merio bakadadearen milakako bila imprimatu ziren neguaren atetan geundelako eta enea sabak batek postale bat izkribatu zidan stop ene urte betetzia zelako stop io ba eta bide batez bere seguru etxia konseilatu nahi zidalako inoiz ez da jakiten noiz eta ene maitaleak telefonoa jotzidan pobreza poreko maitasunez gauaren edian gauaren edian ikatza bezalako labe xomorrua isurtzen hasi zenean etengabe Geroen ari geldituzen ibaia zerutik aterga behausitako esperma Alkandora arrosak, loredunak, xuriak, gorri beltzak, multikoloreak errestan eraman
aste berian, ni puta bat naiz oiustatu zuen eskontza despedidan xampan. Olibeti batetan bere lehen gutun erromantikoa osatu zuen sekretaria lotsatiak. Eskalek bazpare trapuzko etxiak jaso zituzten zupipian bitxeletak babesteko. Ikagorriek supermerkatuari eraso zioten altxabezua nundain txaurka fuertia. Negua heldu zen azkenez eta antzerrek ube bat egin zuten zeruan. Dispensariotan antitristez ipildorak banatu zituzten ugari. Egiptoko zazpizurritaren edizio ugaldu eta korrekitua usmatu. Zorionak gramoka saltzeari ekin zioten tronoa ingeru eta kerubinek. Brituteka finalek igotze desnaturala eman zuten Erromako boltsan. Mila liburu erregalatu zituzten bankuekora eta bereziki laborale mafia. Binan alperrik zen berandu dabiltzata ez dute elortuko nezkeo. Palazioak lurrera doaz, gartzeletak kornoak pitzatu egin dira. Eta gu libro gabiltzak kaletan tirantezko galtza laranjaz jantzirek libro